SPLD-ak ziren PLD simpleenak. Eta nahiz eta simpleenak izan, hor bagin dituen handate logiko pila bat, horrate logiko pila bat, eta arrai konexioak ere bai. Zarrera eta itera pila batekin ere bai, makrozeldak ere bai bagin Eta bertan ideia zan, ate logiko pila bat izatea eta programatzea konexioak. Orain, atal honetan ikusi behar ditugu CPLD, PLD komplexuak. Eta hauen oinarrizko ideia gauzak ulertzen azteko izan behar da. Hauek izan behar dira, SPLD pila bat, beraien arteko konexio pila batekin. Eh? Beste urratz bat igo dugu konplexutasunean. Diagrama honek erakusten duen bezala. SPLD pila bat eta beraien arteko konexio berri hauekin. Irteerako muturrak hemen izango genituzke, eta hoxe izango zen CPLD simplenaren diagrama orokorra. SPLD pila bat, konexio berriekin beraien artean, eta irteerara muturroiekin xeetasun handiagoko CPL den diagrama daukagu hemen. Aurrekoaren berdina, baina xeetasun gehiagorekin. Bloke hauek irudikatzen dituzte, gure SPLDak badakizue daukatela hor logika bat, handateekin eta arrai konexio batekin, kasu deitzen direla modu orokorrean lab bezala, Logic Array Block. Eta bertan ere izan behar ditugula, makrozelda horiek, irterako logika horiekin, berrelikadura sartzeko eta bar, eh? SPLD horiek horrela irudikatuta, eta izan behar dugu, beraien arteko konexio malgu hau. Beraien arteko dauzen konexio egiteko. Irterako datuak eramateko irterara, ba, irterako blokeak izan behar ditugu, behar bada logika gehiago horrekin, altua, bultatzeko informazioa eta bar, eta begiratza zuen. Blok hauek, usten digute berriz, bertan daukagun informazioa berriz, sartzea nola bait, gure SPLD hoietara. Beraz, ideia, SPLD pila bat, beraien arteko konexio malgu haundi batzukin. CPLD estruktura komplexu honetan, ez da izan behar bakarrik estruktura komplexua baizik eta bertan SPLD horietan erabiltzen ditu makrozelda horiek ere komplexua izan behar dira. Diagrama honetan erakusten den bezala. Makrozelda hauek egin behar dute aurrekoa atalan ikusi ditugun funtzionalitateak eta beste berri batzuk ere bai. Hemen erakusten da handate hoien irteera eta hor e, ate hoien sarreren arteko konexio hoiek ere programarriak izan behar direla, ez bakarrik arra hau baizik eta hau ere bai, eta posible izan behar da hemen lortzen ditugun konexioak eta adirazpenak berriz sartzea handate logiko hoietara, hemen erakusten dan bezala, eta ere bai posible izan behar da konektatzea modu paraleloan beste makrozelda batzuetara. Gauza da, bai informazio hau, bai hau, posible dela konektatzea beste makrozelda batzutara, eta hori bai beste batzutara. Gauza da, hau joan behar dela, han sarreretara, eta hau joan behar da, beste zelden hor sarreretara. Eta horrela lortu behar dugu, malgutasun, ahondiagoa, eh, SOP, edo Sum of Products, lortzeko. Adibide honetan erakusten dan bezala. Makrozelda bat, beste makrozelda bat, egon daitezke SPL de berdinan edo SPL ez berdinetan, honek egiten du bere eragiketa, hau programatuta dago, hau ere programatuta dago, eta hemen daukagu irteera bat. Baina, makrozela konpresio hauek, onartzen digute, uzten digute, hemen daukagun adirazpen hori, sartzea honutza paraleloan, eta hemen izan behar dugu, hemen daukaguna programatuta, gehi hemen diketortzen zaiguna, beste adirazpen konpresio hau honetan. Aurreko adibide diagrama konpresio horretan, egiten ari garena, haus izan behar da. Hemen ditugu, ahan eta aurrera eta horiek, sarrera horien arabera hau egiten, baina, hemen diketor behar zaigu beste adierazpen bat, eta batu behar zaigu adierazpen komplexuago hau lortzeko. Hau bera da, lortu duguna makrozelda hoiekin. Bestalde, makrozeldaren informazioa atzeraka etortzen bat zaigu, ez horrela xe paraleloan hemen bezala, baizik eta hemen dik antzarrera hoietara, egiten ari garena horrela xeko zerbait izan, berda? Hemetxe daukagu handate bat, bere eragiketa egiten, baina utza, ailegatzen bat zaio, beste adierazpen bat, Orduan, denak batu behar dira, eta horrela beste adirazpen komplexuago bat e, e, lortu behar dugu. Orduan, laburpen bezala, azken atal honetan makrozeldei buruz, da, izan dezakegula berrelik adura informazioa turreiteke berriz bueltakan gure horrat sarreretara, edo handate sarreretara, eta gure adirazpenak asko ze izan daitezke. CPLD mota berri honek bere izena dela LUT CPLD, lookup table CPLD, mantendu behar du CPLD estandarren estruktura. Hau da, SPLD pila bat elkarrekin konektatuta. Hemen ditugu, SPLD pila bat elkarrekin konektatuta. Bai horrela, bai horrela. Ez berdintasuna izan berda. SPLD bakoitzan gogoratzazue badaukagula bloke logiko bat, eragiketak egiten dietuela, hand handate logiko hiek eta berdain arteko koneksioak eta makrozeldak. Gauza da, CPLD honek erabiltzen dituen SPLD hoietan, logika hori ez da egiten ate logikoekin. Gogoratzen dut zue atal zirkuito kombinazionalak egiterakoan zenbat modu ezberdinen genituen. Posible zan ere bai egitea nandateekin, multiplexoreekin, deskodetzailekin eta ROM memoriekin. CPLD hauek erabiltzen duten logika hemen berain konexio kombinazionalak egiteko ez dira ate logikoak. Izan behar da ROM memoria bat horrela xe erakusten dan bezala. Honek ordezkatuko zuen handate multzoa eta beraien arteko konexio programarriak. Hor izan beharrean, izan behar dugu, rom memoria bat. Goiko taula honetan daukazue CPLD fabrikatzaile nagusiak merkatuan. Direla altera, Xilinx, latiz, atmel. Eta oso garrantzitsua den gauza, CPLD bat programatzeko izan behar da, erabilik dezakegun programa edo softwarea. Alteraren kasuan kuartuz, ISP Design, ISP Lever, etra Prochip. Bestalde, azpiko taula honek datu tekniko interesgarri batzuk erakutsi behar dizkigu, oinarrituta merkatuan ditugun ZPLD hauetan. Adibidez, ZPLD bat komplexi izateko zenbat ZPLD izen ditzake edo, zenbat irteera, zenbat sarrera. Ikusi ditzagun zenbaki hauek. Makrozelda kopurua, haukitu behar ditugu, amar eta mila zazpireun tarteko edozein, edozein ZPLD. Badak izu, bakoitzak bere komplexutasuna daukala. Eta da, mila zazpirun zenbaki hundia dela. Hordo kazu egi deia bat. Zenbat SPLD izan ditzakegu CPLD hoietan. Eh? Zenbat simple kompleks bakoitzan. Ditzen direla lab. Eh? SPLD lab bezala ezagutzen dira. logic array blocks. Balkitu behar ditugu amar eta berreun baino gehiago arte. SPLD bakoitzak simplea da, baina badauka bere komplexutasuna. Orduan izan ditzakegu berreun baino gehiago. Ni ikusten duzen bezala zea biadura funtzionamendua izan dezakete, ba, hogei megarazi eta laro artean, eta zenbat sarrera eta zenbat irteera izan ditzakegu. Bat artea izan berda, amar eta mila un, baino gehiago. Ja, mila, mila sarrera eta irteera inaiko zenbakia handia da, eta eko komplexua da, benetan. Eta azkenik, helikadura tensioak, bai, orkitu ditzakegu, bat koma zortzi boltio eta bost voltio arte hemen ikusten dugun bezala. Eta azkenik, gure makrozeldei azkeneko funtzionalitate bat sartu behar diegu. Ideia izan behar da, CPLO horrek egin behar du lana zirkuito kombinazional baten, hau da, modu asinkronoan, relojuri gabe, edo behar bada nahi du lana egitea zirkuito sekuenzial batean, erloju batekin sinkronizatuta. Orduan makrozelda horiek direla gure konexioa irterarekin funtzionalitate berri hau izan behar dute. Horain arte, makrozeldak egin dezakete. Irtera alderantzikatu edo ez. Impedantzia altua izan, edota bertan lortzen dugun informazioa atzera kapitali sarrera bezala, hemen ikusi dugun bezala. Sarbidale dizakegu handate hoietara edo sarrera paralelo beste makrozelden hor sarreretara. Balgutasun guzti hori daukagu makrozelda hauetan, baina orain nahi badegu egitea lana modu asinkronoan edo sinkronoan horrela konfigurazio bat behar dugu. Hau da, behar dugu flip-flop bat modu sinkronoan makrozeldaren irteera datua hemen gordetzeko bit bateko memoria bezala. Hori, datu bakoitza bit batean. Bit bateko memoria, eh? e, erregistro desplazamendu bat izango genuke. Baina, konfiguratu beharko dugu, nahi badegu sinkronoa edo asinkronoa. Orduan, ideia hausi izan berda. Nahi badegu lan egitea modu asinkronoan, erlo gabe, konfiguratuko genuke irteera, eh, mendik etortzeko eta hemen izateko. Zuzenean, ez flip-flop gabe, ez erlojuri gabe. Baina ere, konfiguratu dezakegu informazioaren bidea hau izateko. Hemendik, eh, onutza sartzea eta hemen izatea ja flip-flop batekin sinkronizatu da hemen txedukagun erloju horrekin. Erte era izan behar da puntu berdina, baina onutza hilegatu daiteke modu asinkronoan hemendik edo modu sinkronoan flip-flopetik pasatuta. Beraz, hausi izango zen funtzionalitate berria makrozelda komplexu hauiri batu beharko geniokena.